Kaixo denoi, eskerrik asko hitzaldi honetan egoteagatik, naiz eta virtualki egin. Ba, mintzaldia, gaurko mintzaldia blogen ingurukoa da. Baina blogak ez ezik, mikroblogak, blog plataformak, blog teknologiak eta mobilitaterako ba, blogarie behar dituzten aplikazioak ere gure gaiak izango dira. Ba, mintzaldiari jarri diodan izenburua, horra hor, blog sistemak eta teknologiak mikroedukinen eta mobilitatearen garaian. Asko hitz egin da blogen inguruan, oraindik ere blogak hor ditugu, eta orduan ba, ia gaur eguneko panorama ere ikusten dugun edo informazio apur bat jasotzen dugun horren inguruan. Bueno, esan dezadan, lehenik eta behin blogetan 2014 Azkue Fundazioak egindako topaketarako prestatu dudala mintzaldi hau. Eta Lamiakoko berritzeguneko irakasle prestuentzat guztiei beraz kaixo eta eskerrak eman, nola ez. Eta horan hasiko naiz presentazio honekin, horra hor nire datuak. Esan bezala blogen inguruko presentazio honetan ja 80 diapositiba ikusiko ditugu eta lizentzia libre baten bidez argitaratu nahi nuke. Deskargatzeko palazo.org gunean daukazue aukera, beti bezala. Eta esan dezadan, lehenik eta behin DEC aplikazioa erabiliz egindako presentazioa dela Android sisteman eta iOS plataforman bietan egin dut. Hau da DEC aplikazioa prezi bezalako txua eta oso egokia irakaskuntzarako. Irudiak mintzaldi honetan ikusiko ditugun irudi guztiak edo ja gehienak Flickrren utzi ditut nire gunean hain zuzen ere. Horra hor pantailakada bat ikus dezazuen non dauden. Eta hasteko esan ezagun, orain dela 10 urte, ba, blogitza urteko berba izan zela, hau da bilatuena, eta hori Merriam-Webster onlineko hiztegiak esan zigun. Hiztegi honetan, urte horretan onlineko bertsioan jakina, urte horretan gehien bilatu zen hitza blog izan zen eta horra hasi zen zelanbait ba, arrakasta, blogen arrakasta naiz eta lehenago existitu ere baziren, existitzen ziren blogak, jakina. Beraz, 10 urteko bizitzan, ba, blogek hor diraute eta egun mikroblogingaren aroan sartu gara, segurazki, dakizuen bezala, da ematen du ba, blogak apur bat zaharkiturik geratu direla, baina esan dezagun oraindik hor daudela eta batzuk hor naiz eta guk pentsatu blogak ez direla, ezta? Hor daude. Beno, indizea honakoa da. Hitzaldi honek izango dituen atalak, nolabait, telebizikoa panorama, bigarrena blog sistemak, hirugarrena frontenak, laugarrena backendak eta bosgarrena aplikazioak mobilitatean blogariek erabili behar dituztenak edo erabili ahal dituztenak, jakina. Beno, panoraman honakoa da 2014 urte honetan dagoena eta kopuruak ba, importanteak direla esaten dute batzuek, baina aldata guztiz kontuz ibili behar dugu horrekin. Askotan kopuruari bakarrik erreparatzen diogu eta ezkara konturatzen badirela beste gauza batzuk aproposagoak esate baterako irakaskuntzan erabiltzeko. Hala eta guztiz, gaurko infografia
honetan, nahiko gaurkoturik dagoen infografia honetan, ikusten dugu sare sozialen eta blog sistemen erabilera. Beste alde batetik, panoraman, mikroblogak sortu dira espaldi honetan eta horiek indartxu sartu dira sare sozialen esparruan. Honako bloga da, esate baterako, WordPress sistema egindakoa. Pantailak da honetan ikusten duzue adibide bat, eta orain ikus dezagun beste adibide bat, baina kasu honetan adibidea mikroblog batena, Twitterren egindako Azkue Fundazioak daukan gunea, mikrobloga alegia. Beraz, blogak eta mikroblogak, baina mikroblogak blogetatik sortuak dira. Ideia oso simple izan zen, gauzak laburkiro azaltzea. Beraz, hor agiro agertzen dira bi gauza, blogeatzea eta mikroblogeatzea, ezta? Eta bakoitzak badauka bere zentzua, komplementarioak dira, eduki luzeak eta mikroedukinak daudelako edabidetan, irakaskuntzan eta beti existitu behar dira bi gauza horiek. Eduki luzeak eta mikroedukinak esan bezala. Blogeko post edo sarrera batek balio handiagoa ohi du. Normalean, guztiok dakigu, blogetan ez dugula horren labur idazten, Twitterrekin konparatuz gauzak gogoeta sakonagoak izaten dira eta horregatik luze idazten dugu. Txio bat, ostera, edo txio infojario bat, efimero gaua da, berehala pasatzen da, idazten dugu, hitz gutxi dira, hor galtzen da betirako batzuentzat, beste batzuek gorreko dute beren disko horrean, edo odeian, edo beste toki batean. Kontua da, helburuak antzekoak direla, ez da? Hau da, blogak eta mikroblogak erabiltzen ditugu, eta erabiltzen ditugu hain zuzen ahalmena ematen digutelako, gure iritzi eta jakintza partekatzeko, besteekin elkarrizketa edukitzeko, askotan esan dugu bezala blogen munduan. Eta etengabe bilatzen ditugu onenak, gure erreferentziak edukitzeko, blog horiek segitu beharrekoak direnak, infojarioak eta bar, hemen ikusten duzuen bezala Teach Thought izeneko gunean agertzen diren 52 blog onenak irakaskuntzakoak. Askoz eraginkorragoak izan daitezke baldireta federatuak edo komunitarioak badira eta batzuk ez dira konturatu horretaz. Adibideak asko dira, Aprendizez izeneko plataforma, irakaskuntzarako plataforma gure herrian sortutakoa adibide politia da. Eta hemen daukagu diapositiba honetan, hain zuzen, segurazki gaztelaniaren esparruan, gehien edatu den plataforma komunitarioa, agian ez da komunitarioa, baina egia esan jende askoren artean egindakoa da, eta blogs, weblogs, SL izeneko enpresak kudeatzen du, ezta? Hor daude Shataka, Gizmodo eta hainbat blog interesgarri enpresa horretan sartu direnak edo erakunde horretan sartu direnak, ezta? Hori gaztelaniaren esparruan eta inglesezko esparruan ere blog kooperatiboak sortu dira Reality Sandwich eta Evolver kasurako. Hemen ikusten ditugunak, eskuman Reality Sandwich eta Evolver
Evolver eskuinean, Reality Sandwich ezkerrean. Hizkuntza gehienetan daude horrelako komunitate, blogarien komunitateak eta indarra oso importantea da baldin eta benetan bizirik baldin bada blogori jakina. Internet erabiltzen dutenen ehuneko 67ak irakurtzen ditu blogak eta datu hori Hortitzek atera dut how to create your own blog.com izenekoan, horre infografia politia dago, ikus dezazuen. Eta esan bezala, hor infografian estadistika interesgarria dator, azken bolada honetako estadistika, 329 milioi pertsonak ikusten dute blogen bat hilero. Horrez gain, esan dezagun, ba, berreki blogen erabilera aztertu dutela Estatu Batuetan, Erresuma Batuan eta Australian, eta enpresak ikusi dituztela, batez ere edo aztertu dituztela, eta ikusteko zen olako erabilera egiten duten blogena. Eta zehazki, estudio honetan 525 enpresa eta erakunde aztertu zituzten, honako datu hauek ateratzeko. Berriki egindakoa da, esan bezala. Eta 8 enpresetatik batek baino ez du blog aktiboa. Beraz, ikusten da, hiru herrialde importante horietan, behintzat teknologiari dagokionez, Estatu Batuetan, Australian eta Erresuma Batuan, enpresek ez dutela asko erabiltzen blogen zera, erabilera nahiko eskasa dela, 8etatik batek bakarrik mantentzen duela aktibo, bloga da mantentzeko komunikazio kanalik zailena enpresetan, hori ere atera dute, ondorio bezala, hau da beste sare sozial batzuk eta Twitter eta gainerakoak errezagoak omen dira mantentzeko, blogak eskatzen duelako lan gehiago, biztan denez, ezta? Hor daukazue, bigarren ondorioa. Eta hirugarrena, enpresen 150ak zailtasunak ditu bere sare sozialetako bat mantentzeko. Sare sozialetako bat nahiko gaizki mantentzen dute. Enpresa erdiek. Estudio horretan agertutako ondorioak dira. Mobilitatearen aroan, blogak aparatu mobiletara heltzen dira, ikusteko eta editatzeko. Eta hori importantea da, ba, zelanbait, blogen eta mikroblogen erabilera sustatu aldugulako asko hobeto. Edo harinago egin alditugulako gauzak eta maizago. Horretarako, mobilitateko blogen kontu horretan sakondu nahi izan ezkero journalisttoolbox.org oso interesgarria da. Hor hainbat artikulu interesgarri eta erreminta agertzen dira, zuen interesekoak izango direnak. Mobilitatea blogari entzat ere oso importantea delako eta erreferentzia onak daudelako. Eta mobilitatearen arlo honetan, esan dezagun, Android sistemaren nagusitasuna erabatekoa dela gaur egun. 5etatik 4, hau da, telefonoan munduan dauden 5etatik 4, Androidun telefonoak dira, eta merkatuaren 80%, 2013an, beraz, Android doa hasieratik, eta 2014 urtean, ba, 1000 analistek behintzat esate dute 1000 milioi dispositibo egongo direla, eta hori horrek dena adierazten du, ezta, zelan bait. Bueno, bigarren puntuan, blog sistemak ikusi behar ditugu,
Eta lehenik eta behin esan dezagun asko direla eta makina mintzaira desberdinen bidez egindakoak. Makina mintzairak dira lenguaiak, ez da, zelan baita esateko, teknologia desberdinak erabiltzen direlako. Baina lehenengo eta behin esan dezagun The Next Web, webguniaren arabera, 16 onenen rankinean, 2013an, sare sozialak barne, hor agertzen direla blog plataforma importantenak eta ikusten dugunez, lehenbiziko postuetan agertzen dira WordPress, Blogger, Tumblr, eta gero beste batzuk, Medium, Subtotal, Quora, Postak, Google Plus, eta beste LinkedIn, eta bar, beste sare batzuk. Hori da rankina, berriki egindakoa denez webgune importantean. Sistema nagusiak edo zabalduenak hiru direla aipatu behar dugu eta hiru horiek dira WordPress, Blogger eta Tumblr. Sistema hauek nahiko zabaldu dira, barreiatu dira munduan zehar. Lehenbizikoa aipat dezagun Blogger oso erabilia delako eta Google dagoelako atzetik, esan dezagun erraza dela, Google da jabea, Pythonez egina, hizkuntza horretan egina, eta oso azten direnentzat oso interesgarria izaten da. Baina Blogger sistemak limitazio edo muga batzuk ditu. Hemen, diapositiba honetan ikusten ditugu batzuk, esate baterako, erabiltzaile bakoitzak 100 blog, gehienez 100 blog egin alditu. Blog horietan egongo diren postak eta bar mugagabeak dira, ez dago kopurua mugagabea da, ez dago inolako mugarik. Eta, bueno, hor etiketa zenbaki kopurua behintzat gehienez 2000 etiketa onartzen dira blog bakoitzeko eta bar, hor dituzue guztiak, interesgarriak izan daitezkenak, batez ere blog sistema bat aukeratzeko momentuan. Askotan ez diogu erreparatzen horri eta idatzita dago, bloggerrek badauka horri idatzita. Pasa gaitezen oain WordPress apur bat ikustera. WordPress berba, esan dezagun lehenengo eta behin polisemikoa dela. Bi esangura adierazteko erabil daiteke WordPress. Zergatik, guk beti esaten dugu bi WordPress daudela, wordpress.com eta wordpress.org. wordpress.org erreminta deskargatzen dutenentzat oso egokia hor gero zure zerbitzari propioan jarri izateko oso interesgarria delako. Hor deskargatu behar duzulako kodea, zelan baita, ezta? Plataforma bera. Eta gero bestea wordpress.com ba ezer ez duzu deskargatu behar, hor dena daukazu, eskuera, enpresa batek kudeatzen du wordpress.com, eta beraz, jende askorentzat errazagoa da, zerbitzaririk behar ez duzulako, ba, zuzenean egiten duzulako bloga wordpress.com horren bidez, domeinu horretan, hain zuzen, eta gainera doaneko domeinua erabiliz. Naiz eta gero domeinu horiek personalizatu ahal dire. Hor dago informazioa. WordPress LAMP teknologiarekin egina da, edo espreski LAMP erabiltzeko, eta LAMP esaten dugunean, sigla horrek zan edo Linux, Apache, MySQL eta PHP. Hizkuntza PHP, MySQL datu base ohikoa, Apache zerbitzaria eta Linux sistema eragilea. Funtzionalitate asko dauka WordPressek, txantilioi pilo bat, azkarrena oso, azkarrena segurazki, oso azkarra da, azkarrenetan, azkarrena, esan genezake, eta oso interesgarria batez ere, ba apur bat teknologia maite duten entzat, esan guenuk, ez da? Bueno,
Gainera, ikusiko dugu bezala, WordPress ere oso ondo dator prestatuta mobilitaterako. Hirugarrena Tumblr da, Tumblr, eta Apple filosofiaren aldeko entzat aproposena omen da. Applek aukeratutako plataforma da, berriki, hain zuzen, 2013 honetan gaude eta berriki jakin dugu martxoaren lauan, hemen daukazue DigiDay-k eman zuen albistea. Zergatik aukeratu duen Applek Tumblr plataforma bere debuta egiteko estreinaldia hain zuzen eta apur bat John McTech esaten duen bezala ba, debut edo estreinaldi honetan ba, publizitatea egin zuten besterik ez ba, telefono, beren telefono batera. Baina ikusten da hor ja Apple hasi dela erabiltzen blogen plataforma bat kasu honetan Tumblr. Tumblrek baditu abantailak, ikusten dugun bezala hauxe da Apple-en lehenbiziko bloga eta ikusten da ba, Apple-en filosofia dagoela, ezta? Dena oso grafikoki oso erraza eta diseinu ona eginda. Comscore-en arabera, Estatu Batuetako iPhone-tun gazten blog sistema da Tumblr eta aspaldi honetan izan du erabileran ba, gorakada handi bat. iPhone 5C erabiltzaile plataforma da, egin dira ikerketak berriki, 34 urte baino gutxiagoko gazten plataforma dela esateko balio du honek, hor jarri dizuet informazio hori Comscore-ek emandakoa hain zuzen ere. Horrexatik esaten dugu, ba, zelan baita plataforma bakoitzak badituela bere erabiltzaile motak. Funtzionalitatearen arabera ere sailka daitezke blogak eta funtzionalitateari erreparatuz gero, ba, hor ikusiko dugu Pinterest moduko blogak existitzen direla, esate baterako ikasnabarren ba, igaz sortu genuen bloga Pinterest modukoa da eta balio du hain zuzen ba, irakaskuntzako artikuluak, artikulu zientifikoak, papers deitzen da, artikulu zientifikoak gordetzeko. ikasnabar.com/papers horretan daukazue informazioa. Pinterest, jakin dezazuen, ba, oso arrakastatxua den plataforma bat dela, diseinu aldetik oso politia eta irudiak, bideoak eta dana oso grafikoki adierazteko eta azaltzeko erabiltzen den plataforma andrazkoen artean arrakasta handikoa dena dela. Beste alde batetik, baditugu beste plataforma batzuk WordPress egindakoak, baina irakaskuntzarako aproposak direnak, LMS moduan egiten direnak, sortzen direnak, eta horra hor ere ikasnabar.com akademia izeneko plataforma bat auto ikaskuntza sustatzeko, berreki sortu duguna eta laster ofizialki presentatuko duguna. Beste alde batetik, WordPress bezala blogger ere erabili aldugu hain zuzen eta funtzionalitate desberdinak lortzeko. Produktuak saltzeko ere erabiltzen dira batzutan blogak eta hor daukazue ba, txantilloi bat blogger batek erabili alduena WordPress sistemari erantzita, hain zuzen, denda bihurtzeko, bere bloga denda bihurtzeko, ezta? Neighborhood izenekoa, hor daukazue pantailaka da, ikus dezazuen, ba, blogak gaur egun gauza askotarako erabiltzen direla. Audio blogak ere existitzen dira, eta egin daitezke erraminta
zenbaitekin, bat arrakasta daukana da Podbean, audioblogak egiteko, eta horrek ikusten da lau pauso soilik eman behar direla, argitaratu, partekatu, entzun, eta mobilitatera eraman. Audioblogak bezala, ba, sare sozialak ere sor daitezke blog sistemak erabiliz. Kasu honetan, WordPress plataformarekin ospetsuak izan dira BodyPress eta PBPress bi plugin edo plataforma horiek erabiliz, txertatuz WordPress barruan, lortzen dira sare sozial interesgarriak jendearentzat. Hortaz, funtzionalitatea, WordPress batzuen funtzionalitatea oso zabala da. Gaur egun, hainbat gauza egin daitezkelako blog sistemekin. Oain, bukatzeko, zein da onena, WordPress, Blogger eta Tumblr plataformen artean bat aukeratzekotan, zeinekin geratzen gara, zein aukeratzen dugu. Hor dago erantzuna eta jarri dizuet egin zuzen nire blogean, palazio.arrege blogean ikusiko duzue erantzuna, baina gutxi gora bera ba, ideia batzuk aipatu ditut, jakin dezazuen ze sistema, bakoitzak ze sistema erabiltzen duen. Hasi berrientzat Blogger izaten da onena, asko dakitenentzat WordPress eta Tumblr, diseinua maite dutenentzat ere oso interesgarria eta Apple sistemak erabiltzen dituztenentzat. Bueno.